Antza, aitari Gregor uxatzea baino lehenagokoa begitan du zitzaion maizterrak baretzea. Gregorrekin batere azalduta ez zeuden arren, itxuraz biolinarekin baino entretenituago. Aita haiengana oldartu eta besoak zabalduta saiatu zen haiek beren gelara eramatean, eta aldi berean bere gorputzaz Gregor bistatik jontzen. Apur bat azarratu ziren, auskalo zergatik. Aitaren jokabideagatik, ala orain arte ezekitelako Gregor bezalako bizilagun bat izan zutenik. Aitari azalpenak eskatu, haiek ere besoak goratu, beren bizarrei urduri tira eta astiro bueltatu ziren beren gelarantz. Bitartean, arrebak gainditu egin zuen saioa bat batean eten izanaren zirrara. Eskuak zintzilik zituela biolinari eta arkuari eusten egon ondoren eta jotzen jarraituko balu bezala partiturari begira egon ondoren. Ez non eta ez han suspertu arnasari buelta eman ezinik eserita zegoen amaren magalean musika tresna utzi eta ondoko gelan sartu zen korrika. Aitak behartuta maizterrak araxe hurbiltzen ari zirela. Arrebaren esku trebatuei esker, oheetako tapakiak eta burkoak egan joan eta txukun jarri ziren. Maizterrak gelara heltzerako arreba kanpoan zen, oheak eginda. Aitak erabat egoskortuta bazirudien errespetu guztia galdu ziela maizterrei, bultza eta bultza aritu zitzaien, harik eta gelako atean bertan erdiko maizterrak oinaz lurra dan bajo eta aita geldiarezi zuen arte. Jakin ezazu esan zuen eskua goratuz eta begiradarekin ama eta arreba ere bilatuz. Etxe eta familia honetako egoera nazkagarriaren aurrean, zirt-zart bota zuen txistua lurrera, berehala noala etxe honetatik. Jakina, ez dut sosik ere ordainduko hemen bizi izan naizen egunean truke eta benetan diotzut, baliteke zure kontrako kalte ordainak eskatzea oso errazak arrazoitzen.